Hasteko gogoratu gura dut zilarrasteak 3 oinarri daukazela, bat aste tematikoa izatea, 2 hainbat adierazpide artistiko batzea eta 3 hainbat talde elkarte eta norbanakoren artean antolatzea. Igaz, Joseba Zerrenandiaren obraren inguruan ardaztu genduen zilarrasteagaz 3 ezaugarriok bete eta gustora geratu baginen, zan behar dugu aurten horren beste gehiago esan aldi izango dugula, 80ko hamarkadako Durango ardatz hartuta. 80ko hamarkada Euskal Herrian oro harta Durangon bertan hamarkada bizia, emankorra eta esanguratsua izan zen, politika aldetik, alde sozialetik, eta baita guri gehien interesatzen jakun kultura arlotik begiratuta be. Hamarkada sortzailea izan zen, bai literaturan, antzerki gintzan, bertsolaritzan, zinema gintzan, eta beste hainbat arlotan, eta hamarkada ekintzailea eta eraikitzailea be izan zen, horretan guztian ibili izan jenteak eskura eukazen baliabide urriekin gauzatu behar izan zituelako bere nahiak eta bere sorkuntza horrek, eta holan sortu ziren antzerki taldeak, literatura aldizkariak, bertso eskolak, irrati libreak, gazte asanbladak, auzo elkarteak eta beste hainbeste ekimen. Horri guzti horri eskaini gura diogu 2011 urteko zilarrastea, nostalgiaz eta mitifikazioz baino gehiago, jakin minez eta ezagutzera emoteko gogoz. Martitzenean hasiko dugu, hilaren 12an, etxe honetan bertan, eta horretarako mahai inguru bat antolatu dugu. 80ko hamarkadako Euskal Herria. Mahai inguru horretan parte hartuko dute Josu Zabala, Ertzainak musika taldeko kideak, Mario Zubiaga politologoak eta Idoia Eizmendi, Bilboko gaztetxeko kideak. Eta haiek moderatzen edo haien esanak bideratzen, Jonan Hernandez. Haiek emango digute hortaz Euskal Herriko 80ko hamarkadako argazkia edo. Eguenean, apirilaren 14an, Zapatuek ikuskizuna estrenatuko da hementxe, Plateruenean. Bi pase edo 3 hobe esan da izango dira, goizean, 9etan bat, 10:30 bestea, 2 pase horiek batxilergoko ikasleentzat izango dira, eta arratsaldeko 8:00 publiko orokorrari eskainiko zaio, Zapatuek. Apirilaren 15an, ostiralean, Durango 80 dokumentala ikusiko dugu estreinekoz. San Agustin kulturgunean gaueko 10:00. Larunbatean, apirilaren 16an, goizeko 10:00, udal liburutegian, literatur eskola, Juan Luis Zabalak idatuta, punk mugimendua eta garaiko literatura. Gai hori jorratuko dute. Arratsaldez, berriz ere Plateruenean, aurrei, eta ez hain aurrei, 80ko hamarkadan ume, nerabe edo gazte izan ziren eta gaur egun guraso direnei, aukera emango zaie, beraien umeekin, garai hartako jostalioekin jolas egiteko. Gainera, jolas eta ikusentzunezkoen erakusketa bat ere egongo da. Zapatuek antzeslana edo ikuskizune nik azpimarratuko nuke lehenengo eta behin auzolanetik sortu dela. Alde batetik Gidoia Txistuitan Molina aldizkariko jenteak sortu du, gero Karrika antzerki taldeak parte hartzen du, Kriskitin dantza taldeak, Ander Ercilaren musika taldeak, eta beste hainbat jenteek, ez da. Pizkat garai hartan gertatzen zen moduan, hainbat kolektibo batu gara, amets zoro bat martxan jartzeko. 1984ko larun bat arrunt bateko, arratsalde arrunt bateko taberna, arratsalde arrunt bateko
gora bera kontatzen ditu taberna arrunt batean, eta jende arruntak nola bizi dituen ordu horiek. Errutinari eusten alegintzen dira, baina ingurua hain zen bizia garai hortan, patuak edo zapatuak, bakoitza leku baterantz eramango du. Apustu batean bukatuko da dena, nolakoa izango ote den 25 urte barru gure herria, eta trikimailu dramatiko batzuk erabiliz, konparazio batzuk egiten ditugu garai hortako eta gaur eguneko gizartearen artean. Bueno, Durango 80 dokumentala da zelan baita esateko 80. hamarkadako kultur eta herri mugimenduen bilduma elkarrizketatu bat edo, holan labur esateko esango neuke. Eneuke esan barik itxi gure, zelan baita neure begizetatik eindakue dala, 28 persona elkarrizketatzen die dokumental honetarako, baina nahita nahi ez, azkenien aukeraketa hori, bategaz berbain bestiek izen bat emon, neuke indeko da, eta seguru asko beste eren batekin izen baleu dokumental hau, beste berzino batek urtengo bane Durangoko 80. hamarkadako mugimendu kultural eta herri mugimenduei buruz, ez? 29 persona, nik esango nuke 15 bat gai lantzen diela dokumental honetan zier, hasi orduko aldizkarizek, bai Zabal, Mikeldi literatura aldizkarizek, Txistuitan Bolin, Herri Auzo Elkartie, Gazte Asanblada, musika taldien mugimentue, gero antzerki taldie, oindanak ezin doa zerrendatu ez, baina horra gonzan mugimendu guzti horren argazkitsu bat eta asalpen batzuk emoten saiatu naz. Eta beste alde batetik, bai azpimarratu gure dut, Igorrek esan dago moden, asmu ez dela inundik inora, ez begirada nostalgiko bat, ez mitifikatzaile bat eiki ez. Eta nik esati alperri da, dokumentalien bertan ikusiko zu eta eskertzen dut baite, jentiek eukidauen jarrera, zelan esan da, autokritikue garai horregaz, ez? Behar bada kanpoti begiratute erreza izango litzeke argazki mitifikatzaile bat eikie garai konbulso horrena, baina jentien parte hartzie benetan izen da autokritiko eta nik uste dut hori nabari dela.